Formazio prozesua, hasiera batean egin ditu hainbat saio, eta horrena izan zen pixka oinarriak, nondik nola zijoan, gero izan zen kasu praktiko bat egin genuen, eta orduan zu hor aizinen aplikatiboarekin jolasten hasi zinean, eta aizinen kasu erralak ikusten, eta gutxo formatzen jutezea ondoren prestatu gintuzten, ebaluazio hori egiteko tokatzen egunean. Talde batek objektiboa izan behar du. Baita ere, olako ebaluazio prozesu batean, kapasa izan behar du datuak eskuratzeko, aztertzeko, ordenatzeko, zure iritzia emateko beldurrik ez duzu izan behar, ez? Azkenean bakoitzak aldez aurretik egin du banakako lan bat, analisi propioa egina dago, eta beraz taldean elkartzean hor egon behar du kontraste bat eta informazio truke bat, beraz komunikazio irekia izan behar du, konfiantza asko giro batean lan egin behar da, eta horretarako norberak ere eman behar du zerbait, ez? Gu dauzkagu beste agiri batzuk, dauzkagu agiriak erlazionatuta kudeaketarekin, dauzkagu agiria baita ere erlazionatuta ikerketarekin, nola egiten dugun ikerketa, nola egiten dugun ikerketaren kudeaketa, nola egiten dugun analizien kudeaketa, eta hori dana. Eta pentsatzen genuen horrelako zerbait izango zala, ez? Bikain prozesuko esperientzi guztionekin gauza asko ikasi ditut. Azken finean bikain ez da ziurtagiri bat lortzen dut, eta listo, ez. Bikain da ziurtagiri bat lortzeko aukera dakazu, eta hortaz gain, ebaluazio talde batek ebaluatzen zaitu eta txosten bat egiten du horren ingurukoa. Nik esango nuke, beste agirietan gendukela pizka bat sensazio azterketa bat pasatzen ari ginela, ez? Eta kasu honetan, bikain agirian ez da izan da elkarrizketa bat. Ebaluatzaile bezala sentitu izan dut taldeari ekarpena egin behar niola. Nik uste dut neoro nenbilela, ez? Bi rol batetik bestera joz. Momentu batzutan jartzen nintzen ebaluatzaile rol horretan, eta pentsatzen nuen, ados, nola egingo dut nire lana, zertan fijatu behar naiz, nola idatziko dut hau txostenean, aplikazioa, eta zalantzaiek nituen. Baina beste momentu batzuetan bestera pasatzen nintzen. Ados, nola kontatuko dugu nolakoa den gure erakundea, bestek ulertu behar dute zeintzu garen, nola egiten dugun lan, nolako kudeaketa egiten dugun, hori ze ebidentzia bilatu behar ditu hori erakusteko. Ebaluatzaile taldeak prestatzen duen txosten horrek asko ematen du. Zu lortuko dezuna da jakitia nun zabiltzan ondo, hau da indarguneak identifikatu dituztenak esango dizkizute eta esango dizute egin ondo zabiltza, eta zer hobetu horiekin nik usteetin behar dela hausnarketa bat eta hobetzen jarraitu. Zalantza desberdinak sortzen dira, batetik eta bestetik, baina egia da, batean egiten duzun lanak bestea aberasten duela, elikatzen duela. Ebaluazio taldeak utzi digun txostena da gure oinarria hemendik 4 urtetara egin behar dugun lanerako. Eta hori izan da gure kudeaketa plangintzaren eta gure plangintza estrategikoaren hasiera eta oinarria.